Duela urte batzuk Euskara teknikaria etorri zen neregana. Ohizkoa daukagun bezalaxe urteko helburuak finkatzeko. Helburu, zer ekintza martxan ipintzeko. Aurra bukatu gendunean, honela esan nion. Hau ondo dago, egin duguna ondo dago, baina uste dut, gure departamentatik egin leikegun ekarpenik handiena Euskara planari, da benetan Euskara plana kudeatzeko sistema bat bihurtu. Eta ez zidan ulertu. Osea, berriro saiatuko naiz. Jesus Larrañaga naiz, Faborrasatetik nator. Hemen azalduko dizuet gutxi gorabehera zertara dedikatzen garen. Hor daukezue, gure logoa, nor garen, gure nortasuna adierazten duena, eta gu makina diseinatzaile eta fabrikantea gara. Batez ere, toki puntuan dauet, automobilgintzarako gure bezeroek egiten duten piezak, ateak, kapoak, alboak, guk egiten dizkigun makinak pieza horrek inalizateko, adibidez, prentsa mekanikoak eta hidraulikoak. Badaukagu beste sektore bat, eta da altzairuzko bobinak mozteko makinak eta makinen lineak ere saltzen dizkiegu gure bezeroei. Eta azkenik, hirugarren negozioa da etxe tresnarena. Hau adibidez, osgailu baten ateak, ero gorputzak fabrikatzeko baitaren makinek eskaintzen diogu gure bezeroei. Hortara dedikatzen gara. Beraz, makinen inguruan da gure bizimodua fabrikan. Hor daukezue aurkibidea, lehenengo osatu ingo dute aurkezpena, Faborrasateko aurkezpena, eta gero, datu batzuk emango dizkizuet, Euskara planaren ingurukoak. Hirugarren puntu horretan hori izango da nire aurkezpenaren ardatza, nola hizkuntzen kudeaketa sistema zertan da hori, ze zati dauzkan, nola dagoen hori antolatuta. Azkenik, bi praktika honak azalduko ditut, labur-labur, eta gero baita ere, ikusteko nire ikuspegitik zein dan aurrian dauzkagun erronkak. Osatzeko hor daukazu gure iazko iraunkortasun memoriatik ataratako datu batzuk. Eta horietatik bi azpimarratuko nituzke. Lehenengo hau, gu oso fabrika esportatzailea gara. Munduan zehar saltzen dugu gehiengo handi bat. Eta horren nolabait eragina dauka, hezkuntzen arlo honetan. Bigarrenik, nun gauden? Hemen Euskal Herrian daukagun lantegietatik aparte, Alemanian, Estatu Batuetan oin eraikitzen ari gara, planta bat, Txinan, Mexikon eta Turkian, eta azkenengo hori ez izan gurea zuzenian, guk kudeatutakoa. Beraz, munduan zabalduta gaude, beste batzuko baino gehiago, noski, baina horrek nolabait baldintzatu egiten gaitu. Hor daukazue, gure logoa ipini dut, pixka bat erakusteko nun kokatzen garan, ez bakarri gure delegazio komerziala, baizik eta nolabait lantegiak, txikiak, erondi izan arren, lantegiak ditugun tokiak. Bueno, zer esan, gure Euskara planaren inguruan, guk oindela 20 pare bat urte hasi ginen honekin. Osea, juntzan mendean hasi ginen, baten du asko dala, hor daukazu adierazle batzuk. Ahozko erabileraren inguruan, esan genezake, 22 urte hauetan, bikoiztu baina gehiago egin dugu. Orokorrean neurtzen den adierazle bada hori. Elebitasun tasari dagokionarien, hor daukazu, aurten egindako azkenengo neurketa, nahiko altua, esan dezakegu, 80% gaude, baina hala eta be, azpiko grafiko horrek erakusten diguna da, mapa linguistikoarena, naiz eta elebitasun tasa hain altua izan, erabiltzeko orduan, hau da guneka eta departamentuka taldeak egiterakoan saltasun gehiago dauzkago, ze askotan sortzen zaigu norbait, ulertzen ez dauena, eta beraz, ulerguna ez diren gune horrek 160 gora dauzkago oraindik. Beraz, badaukagu oraindik bidea egiteko, eta nun hobetu. Aurrera eginez, esan dizuet makina fabrikantea garela, eta hor, erdian ikusten duzuen hori, hau zetxik esaltzen da honela. Horiek engraneak dira, gure makinetan askotan engraneak daude,
Eta kudeaketa sistemak, horrek, beste engrane txiki horrek, bultzatuak, erdiko hori bultzatua dago beste txiki horiekin, ez? Zein da lehengoa? Oindanak ni banan-banan azaltzeko asmoa neukan, baina horrela azaldu denez. Lehengoa zein da? Nik esango nuke bikain dela, ez? Bikaina azaldu zanetik, esaten digu, nolabait da gure ipar izarra, nolabait esateko, egin leike bide bat hemen, ez? Beraz, goazen egitera. Hori ondo dago, baina oin azibiko gara lanean, gure baitan, gure barruan. Orduan, zein da horrengo pausua? Politika ezartzea, definitu politika bat. Politika da, nolabait jasotzen dagoena da, zein da gure epe luzerako bizio bat, nora nahi dugu jo, eta hori da azaltzen duena. Eta horre lagundu egiten da, pixka bat gauzak bere lekuan kokatzeko. Segurazkote gure politikak ez dira guztiak berdinak. Hori ondo dago, politika ja badaukagu, definituta, oso hitz polita, jasota, baina oin, hasibiko gara gauza konkretatzen eta zeozer egiten, ez? Eta hori, hurrengo urratsa, helburuak definitzea. Helburuak definitu, esateko, aurten, beste edozein sistemarekin, edozein departamentuetan egiten dugun bezalaze, erraminta berdinak erabilita, baita ere, Euskara Planeko helburuak finkatu egiten ditugu. Urtero rebisatu, eguneratu, eta horrela ja, badakigu epe motzerako zertara dedikatu garen. Baina badakigu zertxo bai gehiago. Zein da hurrengo urratsa? Prozedura garatu. Prozedura gehienak, gure kasuan, daude pertsonal saileko prozesuekin lotuta. Hau da, hautaketa prozesuak, formakuntza prozesuak, barne eta kanpoko komunikaziorako prozesuak, baina baita ere beste hainbat eta hainbat prozesuetan, adibidez, inbertsioetan. Lehen aipatu duzu, makinak erosteko eta, guk hor sartzen ditugu, inbertsioko prozeduretan jasota daukagu ze irizpide bete behar diran. Konforme, prozedurak definitu egiten ditugu, definitu ostian komunikatu egiten dira, implantatu egiten ditugu, eta oin pasatzen gara ziklo honen bigarren zatira. Bigarren zati hori hasten da adierazleekin. Adierazleak, alde batetik lotura oso zuzena dakate helburuekin, azken finean helburuak neurtu egiten ditugu adierazle horiekin, lehen ikusi ditugu adibide batzuk, eta adierazle horrek eskatzen dute jarraipen bat. Beraz, euskara batzordea daude, horrei jarraipenak egiten diotenak, eta aztertu egiten dutenak, eta hartu beharreko neurriak nolabait hartzen dutenak, ez? Horrekin batera, eta beste ikuspuntu batetik, behar bada kualitatiboagoa, auditoriak daude. Auditoriak ere, barne auditoriak egiten ditugu, erabat integratuta, hau da, gure sistema guztiak batera auditatzen dugu, eta horrek ematen digu, baita ere, hizkuntza sistemaren egoera nolakoa dan, eta zenolako konponketak, hobekuntzak egin behar ditugu. Eta bukatzeko, azkena da, urtero zuzendaritzak egiten dauen sistemaren errebizioa. Hor ere txertatuta daukagu hizkuntzaren rebizioa. Eta hor, finkatu egiten dira, hurrengo urterako helburuak, lehentasunak eta zeintzuk izango diran. Beste sistema guztiekin batera. Eta hau da, kudeaketa sistema. Ez dakit, ulertarazten naizen, ez, baina hori da bere garaian esplikatu niona eta egiten ari garena. Goazen oin ikustera, kudeaketa sistema honen barruan, gure bi praktika honak, bata lotuta dago politikarekin, hizkuntza politikarekin, eta bigarrena auditoriekin. Hemen zuzenean ipini dizuet, politika, gure kudeaketa politika, gure eskuluburutik zuzen hartuta, eta hor egin duguna da, bere garaian geneukan hasieran, ez dakit 2009an inguruan sortu genuen gure lehengo euskara politika, orduan euskara politika zan, eta 2016an hasi ginen horren rebizio bat egiten. Rebizio hori egin gendunean, sasoi berean, genbiltzan, lehen ikusi dugun bi filial horietatik martxan ipintzen. Hau da, Mexikokoa eta Alemanikoa. Orduan,
hausnarketa hori, nola sasoi horretan ingendun, pentsatuko du, eta zergatik ez bihurtu hau hizkuntza politika, ze bagaude beste leku batzuetan ere bai, eta horrek zentzua dauka, ez? Eta hemen daukazue, nola gelditu dan, dira adibide batzuk, hizkuntza politiketan irizpide gehiago daude, baina hemen daude adibide batzuk. Planteatu egiten da, bertako hizkuntzaren erabilera. Lehen, Zikautxoren Gotzonek esan digun bezalaxe, noski, edozein tokitan bertako hizkuntza bultzatuko dugu, hemen bezalaxe, baita ere planteatzen da, hizkuia paisaiaren inguruan, hau da, gure lantegian baldin bazaude, daukagun rotulazioak eta norabideak eta horrek ere bai, horretarako ere bai, irizpidea dauzkagu, eta baita ere, lantegietan, norabide orokorretan planteatzen da, bertako hizkuntza erabiliko da, baina baita ere ingelesa, zergatik, adibidez, ni alemanera baldin banoio, ez dela igual komuneko atia ere ez nuke aurkituko, komeni zaigu ere bai, ingelesa erabiltzea, hizkuntza franko bezala, lehen Zikautxoren esperientzian azaldu duten bezalaxe. Beste irizpide batzuk, hor daukazu, bezeroekin ze pasatzen jako guk, bezeroak gehienak kanpokoak dira, guretzat oso normala izaten da, behaiekin sinatzen ditugun kontratuetan azaltzia zein izango den hizkuntza ofiziala, adibidez, bezero alemana baldin bada eskatuko digute, behaiekin daukagun hartu eman guztia alemanez izatea, baina ez hori bakarri baizik, eta gure makinetan doian softwarea ere bai hizkuntza horretan egotia, eta bar. Orduan, hori horrela da, gure sektorean horrela da, kontratutan horrela jasota dago, eta noski bete egiten dugu. Eta hori ere jasota dago gure hizkuntza politika. Hor, tantaka batzuk utzi ditut, ikusteko zenolako irizpidea jasota dauden gure politika honetan. Bigarren praktika honari pasatuta, auditoriena, nola egiten ditugu auditoreak? Lehen ere komentatu dut, era integratu baten egiten dugu. Auditora bakarra egiten dugu, barne auditorea bakarra egiten dugu, eta gure sistema guztiak auditatzen dira batera. Hortarako hori egiteko, barne auditorak erabiltzen du halako egiaztapen zerrenda bat, eta egiaztapen zerrenda horretan, nolabait txertatu egin dugu, hizkuntza politikatik datozen irizpideak, eta baita ere prozeduretan jasota dauden irizpideak, betetzen dugun ero ez ikusi alitzateko. Eta horretarako ere bai adibide bat ekarri dizuet. Hau da, hartu dut, hauek fitxa asko dauzkagu, nolabait auditoria egiten danean, arlo desberdina begiratzen dira, eta hau da horren adibide bat. Hau dago pertsonen arloko fitxa bada, konkretuki pertsonen hautaketa prozesuan dagokionari, eta hor berdez ikusi alduzue zenolako ideiak ero irizpide jasota dauzkagun. 1.2an, ikusi adibidez, esaten dau, guk hautaketa prozesu baten gaude, normalian iragarkiak ipintzen ditugu, eta hor jarrita daukagu, horre bai euskeraz eta bai gaztelaniaz izan behar direla. Bueno, auditora begiratuko da, hori betetzen da, ero estan betetzen, eta listo. 1.3an, pertsona hautaketa prozesuan barruan ere bai, lanpostu bakoitza dauka perfil linguistiko bat definituta, eta ikusten dugu, benetan hautatutako pertsone betetzen duten ero ez, hori ere, auditatu egiten dugu. 3. puntua, 1.4an, dala, gu praktiketan etortzen zaizkigun pertsonak ere bai, baita ere definituta daukate halako mail minimo bat, eta da ulermen maila, eduki behar dutela, eta hori ere bai auditora begiratuko du, betedan, ero ez, dauden kasuetan. Horrela egiten dugu auditorak. Ikusten duzue, beste puntuak ez datoz, hizkuntza politikatik, dira beste arlo desberdinetatik, eta orduan, dana batera, era integratu baten auditatu alizateko, horrela egiten dugu. Eta hori da, praktika hona. Eta azkenik, etorkizuna begira, zer daukagu, momentu honetan eskuartean, gaur egun, eskuartean daukagu gure erantzunkizun sozialaren sistema garatzea, daukagu ere bai informazioaren segurtasunaren sistema garatzea, eta baita ere, euskara planaren, hizkuntza planaren inguruko sistema osatu eta hobetzen jotea. Batez ere, 3 erronka horre daukagu gestio sistemetan, gaur egun, oraintxe bertan horretan lanean ari gara. Beraz, zein da gure erronka?
Edozein kudeaketa sistema bezalaxe, hau, gurpil hau, engrane hau, etengabeko hobekuntza prozesu baten jarraitzea betirako. Horrela dira sistemak. Eskerrik asko.